Bigarren eguna, goizeko 8:10 gutxi. Gaur izan daiteke pelikula ikusten lo hartzen dudan eguna. Kaleak hutsa daude, ordu hauetan. Ez dago inor. Kurusalean, oin igual pelikula bakarrik ikusi berdet, orduan bai lo hartuko dela. Gaur bost pelikula tokatzen die. Alfombra gorrian nago. Ondo egongo zen zerbait kontatzeko ukitzeko, baina ez dut ezer. Hortaz... Baina ala la consagración de primavera ikustera. Hemen kursalera. Ze hotz egiten du kanpoan. Baidu ze hotz dakiten. Ze prakamotxetan etorri naiz. Galtzetinak belauretararen jo duz. Baina alare hotzi dugu. Eta hemen barruan. Kartel hauek susko fogata bezala funtzionatu be. Ze ez dakizu ez bero dugu. La consagración de primavera Fernando Franco zuzendutako pelikula da. Telmo Irureta aktore euskaldunarekin. Paralisis cerebrala du. Eta pelikularen ere ala jokatzen du. Neska bat kontratatzen du laguntza sexualak emateko. Eta ez da gaizki. Aurten harritzen nahi naiz ze pelikula gehienak gustatzen ari zaizkit. Kenduta pare bat o hiru bato. Principen ikusi edo pelikula bat. Gaur bost pelikula dazket. Ikusi ditu ja hiru. Historias para no contar ikusi duten. Eta... gustatu zait. Baino, bost edo 6 partetan banatuta bezala dago. Eta horrek pelikula nahiko mozteu kontatzerako orduan, ze behin berriro hasi behartzea historian sartzen. Eta lehen kursalean Los Reyes del Mundo ikusiet, eta hori bai ez zaitela gustatu bat ere. Lehen esan dizuetan bezala, ez delo askoekin, eta pelikula erdia loguraren kontra borrokatzen ibili naiz. Azkenean txikilo bat hartu eta konforme. Momentuz nahiko ondo, oina zerbait jaten dudan edo zerbait erosten dudan. Eta pilak berriro ere errekargatzez hasiren. Hau ordu, ea gaur zenbat egiten dudan lo. Markak hobetzea gustatzen zait, ez? Aurrekoan 6 ordu, urrena 5, urrena 4:30. Gaur ea 3 ordu lo egiten dudan. Principeko salak esan beharra dago oso komodak dira, butakak behintzat, kursalekoakin konparatu, ze kursalekoak ez dauke... Kursalekoan sila ez da bururaino iristen. Beraz, buruak kolokan dago beti eta indarra egiten egon bertzea. Txorrada bat emateu, baina... 18. pelikula ikusi eta gero... lepoa esatizu, oin nola jarri berdet. Osakidetzako aholku bat, zinetik gertatzen zarenean eta beste pelikularen zai egon behartzeanean, ibili. Oain El Kritiko dokumentala ikusten hau naiz, Bolleroren inguruko pelikula, eta amaieran salara sartzeko zai zeuden bitartean, kolokio moduko bat egin bertze belako. Kanpo hartzen naiz, bestela autobusek hartzen noin. Eta... Bollero bera ezagutzeko aukera izan dut, behakin hitz egiteko. Eta hemen dago argazkia. Eta gero, beste pelikula ikusi dutena, Living. Egia esan, lapurtxo bat gehiago kosta zait. Hemen autobusa baitzen, eta den eskapatzen. Baina, eta hori izan da gaurko eguna. Beraz, autobus hartzea, eta horrengo arte bihar arte.